Kaixo nei, e, ongi etorriak stream gaurkoan e, kube hartzi buruz hitze dugu. E, Tomomi Usuik e, idatzitako e, manga bada eta Iker e, e, euskaratu Eta gaur Iker etorri da stream honetara, pues horretaz e, horretaz eta beste hainbat gauzez hitz eitera. Bai. Mila eskerenekoa. Hau Haixio... ha, antolatzeagatik da deitzeagatik. Kaixo Iker, kaixo Mirai, zen modu zabiltzate? Baerki hemen Japonian, fiskat, gau erdin, baina gironean? honean. a ber, eh, zu, zu kauitze, hau zu, baina, bueno, gauza askot gehiago indituz, orduan, mm, aurkeztu pixka bat, Bae. zure burua, eh, <laughs> eh, e, pues, jakin dezaten, zure berri izan dezaten. Bae, e, o... Japonian zaude gainera, orduan, pues, nahi, nahi, Nahi dezun, ez dakit, nahi lekutik hasi? Bai, pixkat, korapilatsua da, baina, bueno, laburra esateko bai, gazte izen ikasi nuen e, euskal ikasketak, Bo, len, e, euskal filologia esaten zena, da, ordutik, ba, ia zuzenean japoniara etorri nintzen, eta hasi nintzen, ba, handik tamendik itzultzen, lehen da bizi Pokemonen, aritu nintzen pixka bat, baina horretarako Londresera, pixkat Europara, itzulita zea, eta hilabete batzukan egin da gero zera, bi an eta emez sortzian ba, japoniara etorri eta handik ona ba, gaur daño, hemen, hemen nago japonian eta hemen japonian ba, boi, itzulpenetan ibili naiz, orain marketingean ere, ere bai baina bueno, lanetik kanpo geho ba, manga hau edo literatura ere itzultzen ari naiz, hainbat proiektutan parte, parte hartzen ari naiz, baina, mm -hmm. lehen bizi hau, e, manga hau, kaleratzea lortu dugu eta, ba, oso pozik. Mm -hmm. e, eneko, agian azaldu beharko dugu, ba, manga hau zer den, eta hori e, ikusle berrientzat asko, asko agian ez direla horan dikenteratu, ba, E, ha, izeneko argitaletxe batek ba Euskal Argitaletze batek orain arte komikiak eta argitaratzen zituena ba gazteleraz eta euskaraz baina orain arte ba komiki europarra amerikarra eta alako gozak ba erabaki du e, manga argitaratzen hastea eta QV Art da ezagutik usteko zerbait argitaratu duten lehena e, KB izeneko bilduma sortu dute eta bilduma horretako lehena Cube Art izango da eta hemen dugun Iker Albariz da itzulpena egin duena eta horretarako bildu gara gaur hemen oni buruz hitz egiteko ta bueno argitaletziak ah, ere gauza gehiago ekarriko dituela ez dela gauza puntual bat baizik eta <laughs> e Nik e, daukat, e, e, Artzelon, eh, iatze indute. Eh, ni kuriosia badakat, eta da, Bae. nola iristen da, eh, Japonean dagon Euskaldun bat, eh, manga, o sea, Euskarazko manga eh, publikatzera, nola iristen da proposamena, nola iristen da eh, asuntoa, kontuan eukita ez dago la manga oiturarik, badago anime oitura, baina ez dago, an, ez dago manga oiturarik Euskaraz. Bai, bat, bai egia esan ibilbide ba, agian uste baino luzeagoa izan da. Ba, lehen da bizi e, ez du jarriet e, argitaletxearekin loturarik, baina duela zei bat urte saiatu nintzen e, zein zen, planetarekin hitz egiten e, lehen da biziko Euskarazko manga argitaratzeko proposamen batekin, baina ez zidaten kasurik. A, ala dira gauzak. Eta, ba, joan den urtean, a, ba, abendua izango zen, edo urte bukaera zen, eta, ba, idatzi zidaten, zea, etxepare institutotik, eta badabilela argitaretxe bat, zea, e, manga publikatu nahian Euskeraz zabar, eta ea presnengoen, zea, parte hartzeko proiektuan, da, eta ni, noski, <laughs> beharrezkoa bada, lorik ez egitea, egingo dut, egingo dut. Eta erki, ba, hasiko gara negoziak eta eta bar. Eta, bo, ur, ur zea, bila bete pasa eta ea, zer gertatzen ari zen, ba, e, zea, kontaktu egin nien. Eta ematen zuen, ba, koronavirusagatik, Zera, ezin zirela bat zartu, Japoniako argitaletxearekin, da bar, da orduan, ba, mesuz, e, zea, izketan ari omen ziren, eta hasiera batean, ba, proposamen batzuk, egin zizkieten, zera, Japoniar argitaletxe batzuei, baina euskera zela eta, ba, Japoniatik begiratuta, Euskal Herria eta Euskera bazer dira, ez? Azalpen asko eman behar, behar dira, zoritxarrez, baina, bueno, ala, ala dira kontuak. Eta, ba, aurtengo ustalera arte, ba, itxaron, egin nun, eta azkenean jarrietetik eh, torrizitzaidan zitzaidan mezu bat, eta badaukagula ja, argitaletxe bat interesatuta gurekin zehalan egiteko, eta bar, da, ta, jo, primeran ba, esan da ni lanean hasiko naiz. <laughs> Baina bueno, hor, horretarako egiazan e, uste dut aurkezpenean ere aipatu egin zutela. Baina itzulpena ez den beste lan batzuk ere egin ditut e, kontu honetan eta haiekin japoneraz hitz e, egin dut. oraindik ere harremanetan dago eta zea, e, ba, komunikazio guztiak nik egiten ditut japoneraz. Orduan, zea serie hau, eta lizentzia hau, eta kontratu hau, eta baldintza hauek, eta besteak, eta euskera. Baina, orduan, zea, euskera zargitaratzen bada, eta gero gaztelera zargitaratu nahi badugu, zer? Ose, bere aldetik badago beldur pixka bat, ez? Kaltegarria izango ezote den euskera zargitaratzea, behaz, bai, oztopo asko, egun dira, baina, Bai, eh, olako dira kontuak. Así Asko ke... dago esateko, baina bai. Itzultzaile eta bitartekari pixka bat, ez? Prozesu honetan? Ba, bai, bai, hoi da. Ze, euski, e, argitaletxe posiziotik behiratuta, ba, nik ere pentsatu nun. Eh? ba, bai, euskeraz argitaratuko da, baina ganoraz itzultzeko personarik alda. Ba, bere aldetik ez e, izango da beldur pixka bat edo horrelako zea e, ez e, sentimenduren bat ze oso kezka handia dute kalitatearekin eta nolabait edukia kontrolatzearekin ea gai izango dute diren ze, e, eta komunikatzeko erraz komunikatzeko beste aldearekin Ordon pentsatu nuen nik zuzenean japoneraz e, beraiekin komunikatuta ba bit, bitartekari bat erabilita ingelesez komunikatzea baino eraginkorraua eraginkorragoa izango zelakoan ez. ekutorukunek galdetzen du nolakoa da Japoniako argitaletxarekin kontaktua. Por cierto, imagina, barca, bai. eh imagínate con tu ainda zula, así que supongo. Vale. Bai. Bai, ba emailez eh kontaktua izaten dut, baina nolakoa, ba, zea, labur esateko ez da naiz zuzenean, e, zea, argitaletxearekin izketan ari, baizik eta bitartekari bat, bitartekari japoniar bat. Beraz oso, zea, oso ol, olakoa da ez. Nola ba, ez dakit, bitartekari agente bat dago, eta ordon beraiekeko kontua izan behar da, baina argitaletxe, argitaletxearekiko ere, ba, ze, eh, hainbat gauza ez kontutan hartu behar dira, ea nola ikusiko duten, eh, zea ze euskal kontu hau, eta bar. Mm -hmm. Orduan, ba, gainera, bitartekari honek baditu, ze eh, nola esan, ardura duen batzuk kontratuetarako, kontratu beste batzuk ba, beste lizentzi buruz hitz egiteko, beste batzuk ba gauzak bidaltzeko. Orduan nahiko kaotikoa da esan. <laughs> Bai, baina, eh, baina tira, e egin beharreko lana da eta... E, eh, Lehen egon geha hitz egiten, eh, ba, justo bi, eh, eh, manga honek daukala eh, erlazio zuzena bi jokuekin e, eh, esplizitatua eta pixkat ez esplizitatua, baina, bueno, bukaeran bai esplizitatua, baina, eh, hori, eta jake Twitch eh, eta bereziki Euskal Twitch eh, oso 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 bideo jokutara bideratutako plataforma badan, osa, gaien bat da, nosa, gehien bat, bideo jokutara dabilen jendea e, dabilen, pues, igual horre buruzitza egin dezakegu. E, manga bereziki Minecraft dauka, ez? Minecraft dauka oinarrian. Eta... Bai. E, e, galdetu, oza, pixka bat, egin e, galdera bat, eta pixka bat itzegin horren inguruan, sozial, e, eta da, e, Minecraft dauka oinarrian, Ez? eta gero ba pizka bat argumentua porque ezago hitz egin ez errez argumentua eh pizka bat buruz hitz egiteko Bai, bai, esango nuke, e, zera, komponente handi bat dela ambientazioan, ez, e, Minecraft e, zati hori, baina historioari dagokionez behar bada beste anime bat e, ekarriko digu gora, ezta? Bai, zuhortart online behar bada. Hoi da, hoi da, bai, dik... <laughs> lenda bizi jarrietetik eh, e, eh, manga buruz hitz egiten hasi hitzaizkidatenen sea a ah, ah, Minecraft gay Sword Online <laughs> da, da. da hori, hori, hori pentsatu nun da irakurrita hala ba. da jo beste osagai batzuk bae. ere baditu noski bai bai bueno azkenean nahiko desberdina da ez da? baina hasieran ba eh, joko barruan harrapatuta bezala daudela eta eta eriotza ere ez, ez daki gorandik ze gertatzen den eriotzarekin, eh? baina hor yeah. dago zerbait ematen du ambiente hori bai, eh, deaz gain moduko suort hartu online hori. Bai, bai. Na, bueno, baina manga honek e, eh, orain irakorri dudan lehen liburuki honetan, ba, badauka bere bere izaera propioa, ez ez da kopia bat, ez zer, eta niri iruditu originala edo Bai, bai, e, ni gustatzen zain nola e, oso harretan dia paratzen dio, osea eta nabaritzen mm. da zenbat gustatzen zaion jokoa eta zehaztasunak eta nola saltzen duen nola kokatu blokeak, osea handitzeko eta bar bai. ta deskriptzoietan ezagik. Hm. gustora irakurtzekoa da nikuste. Bai. Mm. E? gauza bat e, eh, mireirekin hitz egin izan detena, baino asko aizei aldetzen jendea e, eh, ze inetarako da eh, mangau, nik ezakit esaten ze eh, porque dauzka oso eh, dauzka elementu oso ezberdinak eta pff, oso zaila egiten zait, nola nol esango zenuk o sea, eh, norbait bali magoen e, eh, dagona, ezakit Zalantzan erosi ez erosi, esango diogu erosi e, Euskal Manga sustatzeko, baina bionorio paritu edo beretzako ze, ze, ze publiko da, ze, zein da bere publikoa? Zein, zein uste ez da la bere publikoa? Nik ez dakit, eh? Bai, uste dut ez dakit, mangaren berezitasuna edo, bueno, ez dakit, japoniari kuspuntutik, irizpide ezberdinak daude ez, zer den... Oh. Ezak, bueno, hori animean eta eta bideojokoetan ere gertatzen da ez, biolentzia nola hartzen den eta ez dakit e, nola esan ba, seksua eta hoiek nola ikusten diren behar bat gaztetxo entzako mangatan eta ba, behar bat da Europan baino biolentzia maila handiagoa izan daiteke Or, ba, dragoi bolan eta, eta nola zensuratu den ez animea e, Europan eta Orduan, eduki aldetik nik esango nukeen, ba, zera, amaika eta hogei urte bitarte, behar bada, ez, ez dakit, baina, baina gero ikusten dugu zen abandon, zera, ebakitzen duten lepua. bat. ez, ez da... Spoiler. bueno, baina noren, noren lepua, noren lepua, ez dakit, nore, dakit uh. Baina gauza hoiek gauza hauek ez dira estaltzen edo gordina azaltzen ba. dira. Bai, eta ba, bueno, kul oia, kultura diferente kontua, baten, bai. Bai, lepoaren kontua baino a, nahiko amaieran agertzen den trama berri hori sartzen dutena ere bada bat. Hori da. Hori dela. Baina Oida. hori ba, esan duzun bezala nik uste dut institutu garaian dauden entzako ja, egokia edo dela. Eh? Bai. bai, ala esango nuke, bai. Gauza okerragoak ikusten egongo dira, dira. Bai, oi da, eta alderantziz Japoniatik ikusita behar bada Europan bat txikitzuek ikusten dituzten gauza batzuk ez dira onargarriak, ez. Eh, azken finean, ba, kultura diferente baten adierazgarri bat da ez. <laughs> em, orain, azken, azken hilabetetan, em, 2008 honetan ari da, iraultza baten osea iraultza, oso, ze, e, terminoa bai. paletan bainoan, e, un urtea, nik behintzatez, nula espero inola ere mangak e, argitaratuta ikustea euskeraz, eta e, birekin amaituko dugu, eta gainera, e, aurre ikuspena da gehiagorena. E, aldaketa bat Euskal Herrian e, izan ere askotan e, komentatu gauza bada, osea, e, anime zaletasuna eta mangazaletasuna egonda ba, bakarrik aldatu da izkuntzaz. E, gu agian txikia ginenean Euskerarekin lotuagoaz egon orain e, gehien bat e, gazteleraz bizi da. Baina ez egon badago. Zea, hori or aipatzen nahi ez? E, jarri eta argitaletxekoek ba, ikuste zuten da, durangora joan, Baien komiki beharriekin eta baiende asko gal, galdetu egiten zituen. Ez, eta ez dago mangarik, euskera da. Ez dago, eta jo, kriston kolpi hartzen zuten, orduan, ba, behar hori egon bat egon eta esan duzun bezala, bazaletasuna zaletasuna, badago. Baina ez zegoen, ba, euskerazko eskaintza ez. Eta, ba, hori, ba, konpontzera, konpontzeko asmoa daukatea, eta ba, horretan arituko gara, eta horretan nahi gara horreintxe. Eta ba, hain zuzen ere, aurkezpen horretan ere aipatu zuten, ez ba, pein asita eskaintza albeste ma, eman behar digula ez, ez publikoari, ze bestela bor e, itxota geldituko da, ez manga bat agertu da, eta bo, lehen da biziko manga eta zora garri, baina horretan gelditzen bada, ba, ez, ez zurik, ez? Orduan, ba, epe ertain luzera begira, ba, fuerte astea, zera, oso garrantzitsua izango delakoan, ba, orain, hasi gara. ikusi, ikusi, da, Katalunian adibidez, e, kristo nazkundea gondela, katalanezko, a, bai. katalanezko manga eskaintza, no sezen nahi dut, azten balin bazea, jendeak erantzuten balin badu, gero beste jende bat animatu daiteke da. eta horrek dezake... Ba, claro. gero dut jendara... Rege... gehiago daud, e, daute la manga argi, Euskaraz argitaratzeko asmoarekin, baina e, agian itzaloten ari ziren pizka bat, ez ziren hau pauso hori ematera, eta orain jarrietek ja, pausoa eman duenez, ba, besteek errazago daukatez. Ikusten baute jarrieti funtzionatu diola, esango dute, ba, zergatik ez guk ere, bai, eta eh, chat, direla gehiago orain. Chatean ari dia eh, batzu komentatzen, bale, hilidan Gernikak esaten du, eskerrik asko zeueri, lehen pausoa garrantzitsua eta eta ekutorukunek e, barkatu gaizki esaten bat izena, e? Osea, komplikatu e, e, esatea zuzen. E, galdetzen du, zuk zer uste duzu jendeak irakurri nahiko luke lageien euskaraz? Manga. Bai, bai. E, Ma manga ba. bai, bai, orta, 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 orta ba, egia san, ez, ez daukat ideiarik. Zera, hainbat buru, hainbat aburu, ba. beraz. Zera, <laughs> orain, gure er, erronka da hori, ba, aukera zabala ematea. Ta ez astea xonen bakarrik da xonen eta estilo bereko xonen. Baizik eta beste genero batzuk ere ukitu eta gero ikusi nola, ez, nola doan kontua ni, Baina... ni daukat proposamen bat, erdi, zer brometan, eh, jogu amusi pedal, ete eh, e, babesarekin. Osea, sea, jogu pedal, eh, turreko etapa hoiek ikusi eta gero irakurtzeko, benetan, nik uste horrek baduka la publikoa. Baduka publikoa, benetan. Baduka publikoa. Bai, ba, orain, zea, eh, baten, ba, noski, ideia asko zeuden, ez, ba, ze... Eh, zea titulo handiagoak edo Ba, dagoeneko gazteleraz eta frantsesez argitaratu diren titulu handiak eta hortik eta masa bat bilduta ideia hori ere bazeguen baina argitaletzen partetik ez bere beraien titulu kutxunak asko abesten dituzte. Orduan zaila da hortik sartzea. Zeak, e, egon ginen miraietan igaldetzen eta eta os, oso ondo dator galdera hori. E, e, klasikoak ekartzea erresiagoa, o sea, ekonomikoki askoz gareztiagoa da, errexe, zer, zergatik, e, orain arte euskaratu dian gauzak, dia e, oso motzak. Urban, hori, horrek ulertzen dut, baukala arrazoi bat. Eta agian dago erlazionatua diruarekin, agian dago ez dakiz erekin dago erlazionatua. Baina agian interesagarri izan, daiteke jakiteko. Bai, kontua da, ia, ja, eunekol laurogeita emeretzean ez da diru kontua. Baizik, ez, dut, ez dut entzun nahi. <laughs> Eta horren arrazoia, e, bo, Japonera argitaletzen ikuspegitik ba, herri bat hizkuntza bat. Eta horren, oroar lizentziak herrialde bat batentzako emate dituzte. Eta herrialde horrentzako demagun Frantzia, ba, frantsesa. Eta horren, frantziarako euskarazko lizentzia ematea ba, arazo, zea, arazo edo burua uste asko ematen ematen alko dizkio, ez. Ordon, ba hori da zailtasun saltas, nagusia. Orde, ez, ez, dirua baino haientzat ai, dirua bakarrik balitz, ba konparaketa da 0 euro edo Amar mila euro. Orduan, ba, maiazu diru eta ez argitaratzen alba duzu ba, zuaz. Baina hori baino arazo legalak dira eta agian, ba, Espainiako <coughs> gaztereraz argitaratu duen ez, e, Espainiako argitaletxeak no, zer pen, zer pentsatuko duen, ez? Ea ba, leia egingo, ote diogun eta ba, hortik da kontua dirua baino. Nire e... esperientzia komentatzen du kamera gejotak eh, japoniarrekin lan egiten jakin behar da pazintzia, pazintzia eta pazientzia. eta gero esaten du iker horretan maizua Así <laughs> <laughs> que, bueno, bueno Egia da, onerako eta txarrerako oso finak dira Oi bai ausari ez diote zer ez ezer utzi edo ez diote zer utzi nahi Ordon, eh, azken puntura ino konfirmatu nahi dut eta barkatu baina hemen zer, zer egin nahi duzu honekin eta adibidez eh, eskatu genien ba, informazio pixka bat omomio iriburuz buruz. ez, dagoia informaziorik. Hori eh, mangaken gan asko dago, ez, ia anonimoak diela. <laughs> izena eriz, ez izena izango da, noski eta Eta orduan, ez da, ez da zer publikoa berari buruz, orduan, beste ikabez, galdet. Eta, ba, informazio pixka bat ematerik, bai, eta barakatu baina zertarako. Eta, bueno, pixka bat, ba, zea presentatzeko, eta, ba, manga aurkezten dugunean, ba, berari buruz pixka, ez, ba, lotzeko edo. Eta, bai, baina, ze mediotan publikatuko da informazio hori. Eta, ba, Euskal, eta hor galtzen dira gau, gauza asko eta, bale, barkatu. <laughs> ez dut galdu. Baina, bai, eta hor, alakoak dira, ba, kontu guziekin, ez? Hor alde ona, ongilan egiten baduzu, ba, dena primeran joango da, ez dago arazorik izango, zerbait diali behar bai egun horretan, edo bi aste lehenago iritsiko zaizu, eta hori gertatu zitzaidan. Orduan, bai, Erraza da lan egitea, baina lan egitea eskatzen du. Ola bai desateko. Nik uzeut Japonia rekere e, ikus, ikusiko dutela ba, kiu e, bartzek arrakasta badu eta iristen zezkigu manga gehiago euskaraz eta argitaletxeari ondo ar, jarrieti ongi doala e, ikusten dutenean, ba, Za, historial ona daukanean jarrietek ba orduan gehiago nartuko diotela, ez? Oida, oida, bai nire esperientzean Bai, argitaletxe batzuk eh, esan zigut modo. Hoi jarrieti esan zioten. Ba, pixkat, esperintzia esperientzia duzunean berriz hitz egingo dugu. Osea, eh, tonu horretan. Orduan, bai, azteko ez, ar arriskoa ikusten dute gure. Ba, orduan, ziurrenik hasieran iritziko zezkigu titulo ez ezagunak, eh, jendeak orokorren ezagutzen ez dituenak, baina agian aurrerago baukiko aukiko ditugu serie popularragoak edo jendeak gehiago zen. Hmm. Bueno, ni hori, ni, bai. ni itenago, ez ezakit gertatukoan, espero ez baiets. Baino egotea noiz emangaren em, bat horrela erdi ez ezaguna iristen zaiguna eta gero hortik denbora batera e, animean ikusi alizatea eta e, haunik au, e, euskera lehenago esan alizatea <laughs> Lehena bai, bai. e, hem, hemen, Ek, ek, eske que dauzkate kutoruk, kutorukun eta ilidan gernika super jota fuego. A ver, galdetzen dute. Naiz eta japonieraz, eskerri, eskerritzen dala, ez nago. E, naiz eta japonieraz jakin, zaila egiten zaizu batzutan komunikazioa, esaten ez diren gauzak harrapatu eta esaten ez diren gauzak harrapatu eta esan nahi dut. Aldera, eta eta ilidan gernikak esaten du, lizentziak usteko kontuak oso horrak izaten dira. Zorte apur batekin lortutakoak arrakastan nahiko badukate, pixkanak aurrera. Hmm, ba, mil, mila esker, zaituko gara aurrera egiten eta japonierari buruz bai, uste dut hor zea, izkuntza eta kultura bere iztea oso zaila da, bueno, hori mundosoan izkuntza guztietan, baina, bueno, kasu partikular honetan, agian, Euskal Herrian japoniera ikasita bakarrik banengo, naizta perfektu ezagutu izkuntza behar bada oso zaila izango zen zea, e, lana oitea, e, batez ere komunikazio aldetik. Baina, bueno, dia ia urte Japonian eta bon, enpresatan presatan ibili naiz Japonera egiten dut bizitza eta ba, oitu egiten zara. Eta orduan ez duzu hain beste pentsatzen, ea harrapatu dudan zea honek esan nahi duena edo isilpekoa, it, itzen atzean dagona, Ez dut hain beste pentsatzen. Besteik gabe ez e, buru barruan hizkuntzaren parte da. Ez, zerbait isiltzeak, ba, zerbait isiltze hori bada informazioa. Orduan. Eta bo, lan, lan kontuetan, egiazan nahiko zera, literalak izaten hori dira. Batzuet, bo, zail, zaila da, hori egitea zaila da, eta esaten dutenean, horrek esan nahi du ez dutela egin nahi hori, ba, hori badakit, baina kontu zehatzagoetan oso literalak izaten ohi dira eta ba, hori, lehen aipatu du, dudan zehaztasun hori ez beti bilatzen dute dena hitzetan geratzea eta badaz ere berriz esango dizut. Hau eta hau eta hau eta hau egingo da, ez da. Bai. Baina benetan egingo da bigarren puntuko zeha. Bai. E, ba, oituta dago labur <laughs> esateko. Ez eta erakutsi, eta orduan, que e, nahi nun, e, streamean erakutsi da, e, gelitza, hau, bale, Hau da, bai. kube hartz, e, eta, ai, txin, eta hemen jartzen du, e, bueno, e, irakurriko izuet, hau, bale Dala, bai. ertzak atera azure hausardiari. Mundu honetan ez dago amaierarik batxilergoko lehen mailako ikaslea takuto. Ala, alako egun batez, etxean jasu duku behar txizeneko jokoaren demo bertxioa. Beta testerako aukeratu izan da. <laughs> Errealitate virtualeko kaskoa jarri bezain laster, blok ez egindako mundu amaigabe bat azaltzen da bere aurrean. Sandbox joko aske honetan, aukerak muga, mugagabeak dira. Mineralak bilatzea, eraikitzea, armak, egitea, abeltzen jardutea, eiz egitea, edo borrokatzea ba hori da, pixka bat, e, ikusteko, oza, e, e, iruitzitzen interesgarria zela ikustea. bai, mila esker. Eta, Benire, e, parkatu, e, e, ze, ze Zer, ertzak atera zure ausardiari. Ah, ah ertzak. Bai. Ka Karratu adela ja. guztia. Bai. Bai. Eh. bai, japoniera zere badago izjoko bat eta horrekin pentsa eta pentsa, bueno, Bai, beste. a ver, era kuchi japonirazko. Era kuchi, era Misete, misete, Bolita. Bai, tamaina bera eta ez dago diferentzia kalitatean. Ondo, oh, ondo. Izu e, ekutorukun, e, eskertua, egia esan, e, jartzen du e, ekutorukunek. E, bai, lehen esan duzunetik ulertzen da hori. Imaginatzen dut ere, lanean ibiltzak esperientzia ematen dizula. Hori beti da, ah, ez? Bai, bai, bai. Zea, ba, ez, ez izkuntza bakarrik ez, bere horretan baizik, eguneroko esperientziak eta ta bai, oroitzen naiz bai, e, japonera zikasten ari nintzenen ba, zea, gazteizen bi, bizin nintzela dora emone eta e, manga errazak irakurtzen hasi tatutik ere zule hartu. Japonera bai, itzak ulertzen dituen, baina ez nekin nola interpretatu egoera, ez dakit nola esan. Da orain ikusten dut eta ez dut pentsatu ere egin Oi, bai, ez dakit, eguneroko bizipenak eta nire kasuan oso, oso garrantzitsuak e, itzulpenien. Eta esan dezu e, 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 Euskal Herri irratian e, kolaboratzen bai. zenula e, Japonen bizita nola mantentzen dezu? E, euskerazko e, manga bat e, publikatu dezu, baina zu Japonen bizitzea, eta esan duzu Japonen ja, Japoni Nola mantentzen dezu izkuntzarekiko harreman hori? Ba, oso galdera hona da. Eta, ia esan, batez ere azken irurteotan nabaritu dut, ezagit, urruntze, lingüistiko nahiko importante euskerarekiko baino gaztelerarekiko eta hori egia san o sea itzulpenarena itzulpen kontu esa parte niretzat oso ezagik isuarri sentitzea zure ama hizkuntza ezagik kamusten edo nolaesan da hori baina eus, euskerari dagokionez ezagik sareetan eta ez dut ia gaztelera erabiltzen eta ba, Twitter erabiltzen dudan einean liburuak irakurtzen ditut, liburuak itzuli egiten ditut, musika entzuten dut, podcastak ere entzute ditut. Orduan, alde horretatik ez ez dut horrelako urruntzen nabarmena e, sentitu baina gazteleraz, bai, eta oso ezakit txokantia izan da nietzen. Eta orain e, euskarazko manga honekin ba hurbiltasun gehiago sentituko zen un proiektu berri honekin. Oi e, da, oi da. Gogo gogo -go izugarria <laughs> neukan. bai, beti nireka kabuz ez zentratuta nago japoneraz gero ta gehiago jakitea eta perfekzionatzea eta falta zaidan apiltzea eta bar. Baina lan guzti hori niregan bukatzen bada ba ez du, ez du zentzurik, ez? Eh, nolabait. Orduan denekin partekatzea, ba, en txikian bada ere ez, ba, niretzat bai zugarri pozgarria. E, eh, e, eku, e, Hector, e, ektor... ah, ekutoru Hector da. Karo, eh, ba, nik uste nun orduan, orduan. Bai, bai, klar, a ber, nik ere, nik ere. <laughs> eh, ekutoru kunek esan du, duela zen bat urtea zizinen ikasten? Ba, hori ere, Galdera zaila da gila esan. Lehen da bizi, ze eskola kartzen hasi nintzen, iruñeko hizkuntza eskola ez ofizialean, ba, ama zazpi bat urten ituela. barkatu, zein da diferentzia ofiziale eta ez ofizialeen artean? E, ofiziala bada titulua eskuratzen alduzu. ez ofiziala bada, ba, ez diploma bat, parte hartze diploma bat. Bale. Ordon, oi, bat urte nituela do, baina bo, ez ofiziala zen eta ez, ez dakit e, Japonia zale klub moduko bat zen mm. eta bueno, ikasi nahi zuenak ikasten zuen baina ezen maila e, altukoa eta ba serio, serio, serio ikasten hasi nintzen ogeita no, bi urte nituela oain ogeita maika dauzkat behaz, bai ta, tartetxo bat pasadaia Bail, hasi nintzen, zera, ez dakit, behar bada batzuk ez, ezagutuko dute mangaen binetas. Zea, eh, zen, Mark Bernabe, itzultzalea, mm. -hmm. Na, na, naiko itzultzalea famatua da gazteleraz, eta argitaratu zuen, ez, eh, mangaen binetas, naiko, eh, zea, liburu famatua, ba, japoniraz, eh, ez, japonesen binetas, barkan. <laughs> Zetan <laughs> nintzen, hoi da, japonesen binetas ikusten kasteleaz, e, eh, mm Eta liburu horrekin hasi nintzen, ba, nire kabuz, da bar. Baina bai, gehiena nire kabuz e, eh, ikasi. E, Kuturokinek esaten dizu, <laughs> e, <laughs> e, ba, bera ere, e, azizala, zu bezala ustez, e, berdinean, diruinez, eta esaten du, e, berak ere bakala etxetik e, esaten duzun liburu hori. Así que, bai, bai. asko kizango du nik uste. Beira, eske, eske hau da pixka gaitik Ni Nik ontazitzen dezakete, bai. Eba, eske hau da pixka gaitik ateratza bai. Neri, e, gustatzen zait asko, e, e, o sea, ni, ni, nago super e, Euskarak etorkizun eukiko badu izango dela zaletasunekin erlazionatzen. Eta, eta orduan, neri gustatzen zait pila bat, ateratzea e, betiko eskemetatik eta adibidez egonalizatea e, e, zaletasunetik e, eta gainera e, euskaraz argitaratun e, egile batekin Japonian bizi dana hitz egiten Twitchen euskal komunitaterentzako jo niretzako hori oso oso, oso gauza guapoa eta osea askotan esan duten gauza da orain dela urte batzuk ezin genun imaginatu eh, o sea, esa Ezin genuen imaginatu, Euskal Komunitate gongo zala tuitzen, ezin genuen imaginatu, horlako zerbait egin genezakela, ezin genuen imaginatu, e, Japoniar bueno, Japonian bizian batekin egon gogin, la euskaraz egiten, eta ezin genuen imaginatu, e, Japonian bizian horrek, euskarazko manga batek harriko zula. Eta ordun dun, e, niretzako, hau, e, gertatzea bera, ja, bastante gauza potentea. E, Pizka bagian gauzak aldatu diala eta eta ezakit oso espazi interesgarria sortzen dulako nire ustez. Ne ulertzen <laughs> dede gaia ateratzen balin bad, eh? pasa ke hori da nire gai igual zentrala, en ere streamean eta posorio. E, bueno, ba, interesgarria galdera zait. galdera gehiago egiteko ba nik badaukat zerbait interesgarria izan daiteken adibidez e, komikia, o sea manga, eh no, izultzen aiteko nola da prozesua. Bueno, ez dakiz ze punturaino kontatu dezakezun, baina zuri argitaletxeak e, zer bidaltzen dizu, materialen bat bidaltzen dizu, eta hortik azten zara nola egiten duzu hori guztia. Bai, hori bai, hori nioke gauza bat, eta da, e, e, eta espero, bueno, espero ezagun, e, hortaz ez dugin ez e, jokotekniako elkarrizketan, bueno, e, itzali honetan, egon zinen hitz egiten momentu batean, em, em ba, lehen nahi ez ezun gauza batez, dala e, usteet e, ondo ulertu banun, eta da, em, ba, pixka bat, e, literalki itzultzak balio, eta batzutan moldatu behar zehala, eta pues, daudela... E, pues, egoera kultural ezberdinak eta bar, eta e, inkluso ulertu nuna gatikan, e, Ba, argitaletxeak edo esanaldizula, osea hau aldatu edo hau ez aldatu edo orlako zerbait. hori ere igual interesgarria itzulpen prozesuaren barruan. <coughs> bai, hori da. Argitaletxeak ze punturaino matei zu aztatasuna ocek e, balbintza batzuk ipiniko dizkizula supusatzen dut. Hau horrela egin, ha, hau modu honetan itzuli o ez? Bai, mo, galdera zabala da. Ta itzulpenaren filosofia zere aritu gaitezke baina. Bai, or, oro har esan da, ba argitaletxe bakoitzak, enpresa bakoitzak ba baditu ez bere e, egiteko moduak. E, kasuan egia esan askatasun ia eman didate, ez bakarrik itzulpena egiteko baizik eta itzulpen zuzendaritza egiteko. Alegia aukeratzea zer itzuli zer ez, zer japonera zutzi zer ez, eta kontu hiek. ba, materialari dago kionez, e, jasotzen duguna, zea da, e, japoniera, ze, nola esan, marrazkiak japoniera enduta. Ba, Onomatopeiak eta gelditzen dira nuskiz ba. e, irudiaren parte dira ez e, manga. Ba. Baina hori jasotzen dugu bide batez jaso genun zedean. Ah. Ba. Zedean. Eta hor, nik ez dut zedea irakurtzeko gailurik eta bueno, aventura bat izan zen. <laughs> ziberkafe batera joan nintzen eta hori <laughs> ez. Hoi, be, amar urte barru kontatzeko historia asko dago, baina baina berez itzulpen lana uordean egiten da. oso, oso basikoa da. Ta horriko purua edo horri zenbakia jarri eta zera, pusika bakoitzen zer doan eta zera e, editorearen oharrak gehitzen ditut, ba, hemen Hemen izkinean dagoen ikono honetarako, ba, hau mm. jarri edo, mm. letra hau jarritu. Nola baita esateko, eta kasu honetan, bueno, e, euskerazko manga, ez, ez dago aurrekaririk. Eta, bueno, e, ez hori bakarri baizik shonen manga, japoneraz badago shonen izkera bat. E, oso ez, ezagungarria, ah badituzte, ba, esa, ba, nola esan, estereotipo edo arketipo bakoitzak hitz egiteko modu bat dauka japoneraz. E, oso ba, ezaguna, eta denek japonira, japoniar guztiak ezagutzen dutena, hori euskeraz ez dago. Klar, hori itzulpenean galdu egiten da, gauza asko sí. galdu egiten dira. Ordon, bai, Sortu egin jarra ez. Bai. Itx, itxin, itxin, itxin. Ez ez horri buruz galdetu nahi nizun, eta aztuta neon. Bai. <gibit> o sea, aztuta neon, eta zan e, galdera bat kriston kuriosia da neukana. Izkuntza aukerak eta, oza, izkuntza baino izkera. Osea, e, ah. e, lehengo gauza esan nahi e, zan zan, oala, eta nik irakurri nunean, atentzia asko dituzian. Eta atentzia asko dituzian, asteko ez nagolako ituta, porque ni, ni, e, ni beti zukan aritu naiz, eta ez, ez nago ituta. Eta e, bai mireik, eta bai nik, mo, bon, nik igual e, gauza gehiago erkin dut, baina desde logo e, referentzia super argi eta e, ekidia zina dragoi bola da. Hoi da, ez... Eta bye. nola aukeratu zenun? E, justo hor lehitz egitea, e, agian esaten ari zinen agatik, nahi zenulako xonen bai. hori... Hori da bai, os, oso lotuta dago. Bai, aukerak eta hori nahiko ez e, garrantzitsua da. Ordon, sea japonieraz pa ba, hitz egiteko modu asko, baina uro bat bi modu daude, eta informala. Eta ezagik, nolabait irudikatzeko edo berregiteko edo islatzeko hitz e, egiteko moduen ezberdintasun hori ba, euskeraz daukagun baliabidea lukutiboa da ez iketan eitea. Beaz, hori gabe ez dakit, eszena batzuk edo esamolde batzuk ez dakit, erren bezala gel, geldituko zirelakoan ba, erabaki erabakinen ba, iketan. Ge, gainea, ba, a, esan duzuen bezala ez, e, animean eta euskeraz e, itzuli den animea Euskal literaturan ere itzulpenetan orogar ba, e, ike, ika erabiltzen da. Beraz, ni gustendu gaur, deko. Gaur egun ba, uste duzu... bueno, ni pizkat galdutan e, hau gaur egun ez ditut irakurtzen e, komikiak eta liburuak euskaraz, baina ni gogoan. <laughs> baina beraz ez dakit ze ai e, erabiltzen duten ala ez, baina niretzat ika da Dragon garaian geratutzen zerbait ze hortik aurrean ah, guztiek kendu egin zuten ika, eta hortik ez da inoiz erabili, eta nire inguruan ere ez dut sekula entzun, beraz zerbait e, super eta bezala geratu da, eta e, sorpresa polita izan da e, komikian irakurri dudanean hemen, eta eta iruditu zaitu oso e, polita dela e, Euskarak daukan guztia erabiltzea ez, ez Bai, baliabide bat. Da, e? Hori, baliabide bat da eta erabiltzea. Ba hori, ez dakizuek jakingo duzuenea gaur egun erabiltzen den beste e, itzultzen dien beste komiki desberdinetan edo bai, liburuetan erabiltzen. Bai. Li, liburuetan ah. bai orokorra da. E, esango nuke bai zuketan zerbait itzultzea literaturan beintzat nik ez dut uste egiten denik. Ta geot telebistan bikuzketaketan ikuste e, ba oraindik eh alokutiboa erabiltzen dela baina bai, behar bada, zera, umentzako edo gaztetxoentzako edukietan, bai, egia da, ez da hola. Ah. Mm. Mm. Baina, bueno, hori, ba, beste tituloak esten direnean eta beste generoak ikusten ditugunean, ba, berriz ere pentsatuko dut. Bye. Baina, bai. Eta gero, ez, ez hori bakarrik eh, nola esan. Euskalkien usai edo. Nor, nola, ah balantze hori ez nola, nola mantendu. Bai, hori agian, bai. e, e, o sea, e manga askotan baude pertsonaiak osaka ben hitz egiten ez? Osakako e, dialektoa, eta hori agian imitatu daiteke euskalkiren batek, ere dozero bait, ez? Hori da, hori da, edo Euska, euskar, euskara batu neutroa delakoak eh, ba, nahiko zabala da, egia eh, ah. e, e Ondo eta ongi esaten alda. Bai. esan alda eta esaten alda, esaten alda. Orduan, bai, ba kontutxo horiek ba pizkat e, fin, ez? E, zehaztu behar dira hasieran. Eta horretan saiatu naiz, baina bueno, egia bai aurrekari aurrekaririk ez izateak ba behartzen zaitu ba, erabaki batzuk hartzea eta ulertuta edo zein erabaki hartuta ere, ba, jende asko arrotza izango dela. Lehen da aldiz animea euskera zentzuten duzunean, mm. tx, hau, arraroa ba, ez, edo, eta, no, edo eta edo zer, Eta bueno, ez eh, baino pentsatzen dut, eh, baitare, aiz, esa, eh, beste entzako, itzultzale, beste itzultzale entzako, baita ere zukartzen dituzun erabak, bueno, ez dakit pixatu izuten edo ez, baina zukartzen dituzun erabakiak bestek erreferentzia bestela erabiliarko dituztela, onerako eta txarrerako. Onerako eta txarrerako, oida. Orduan, horrek e, e, ez, dakit horretan pentsatzen e, dun, orain, e, Euskaraz e, manga bat itzultzen jartzen dan bat, e, ze, ze, horrek pixatzen du, ez du pixatzen, e, ez diozu garrantzirik eman, bizakit eh, bo, esaldi bakoitzea, ba, aldo, aldo guzia, pentsatu dut eta landu, oi, bai, naiz da, esaldi labur bat izan, ba, ordena, edo sinonimo hau erabiltzea bestea, edo tono hau erabiltzea bestea, orduan, pisatzen du, Egia esan, e, nire kasuan lenda bizikoa izan edo gehiabat garrena izan behar bada ez da hain diferentia beti lan horrela egiten dut lan, baina, bai, egia da, askotan pesatzen duzula, ez? Eta, hau, esaldi hau ikusi eta arrotza, arrotzegia dela entzutea, ba, pixkat, ba, beldora amate duz. Ez? Mm. Ezot, ezote, den izango arrotzegia edo, behar bada, Japoniar guztiak ezagutzen duten hitz bat itzulita, baina euskaldunek ez dute hitz hori ezagutuko. orduan sinonimo bat erabili, perifrasi bat erabili, azaldu. Eh, baia, bueno, hitz batzuk eh, euskaldunok ezagutzen asko ezagutzen ez ditugun hitzak ere, ba, eh, sustatu ber dira, ez? Ere, erabil ditzakezu eta horrela erabilpenarekin ezagunagoak egingo dira. Ba euskararen lexikoa beraztuko dugu ere horrela. Horrekin gogoratzen naiz e, plantxea bat emantziaten atu iterren eta e, eman intziaten, e, osea, plantxea eman intziaten. Eta bo, kontua da, e, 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 itzulpen bat dengole irakurtzen, bale, euskarera itzulitako liburu bat nengole irakurtzen eta oso martzian nagoiten zitzetan, kosten zitzetan, pila bat irakurtza. Eta, Baita. eta neon oso agobiatuta horrekin, eta esaten nun, ze mierda pasatzen da hemen? eta idatzi nun e, bat horrela, sulfura duta, en plan, hau ze mierda da, ez eta batek esan zian, a ber, e, agian da, agian da, ez etzau oituta, baina, e, e, gazteleraz e, maila berdinan idazten da, eta inorrezak esatzen horregatik, alegia, e, izkuntza gutxitoa izateak batzutan, ekartzen dula ere, Oida. e, jendea igual ez egota horren trebatua, eta horregatik ez dula zertan maila jetxi, ez? E, itzulpenaren maila jetxi, edo Hori da, plantza Azken, ur, azken urteotan oso erreferente gutxi egon direla euskaraz, eta orduan irakurlearen edo ikuslearen edo entzulearen maila pues, dago, baina horregatik ez dugu egiten ditugun itzulpenen maila jaitzi behar, ez? <coughs> Bai, bai. Hori da eta pixkat e, lotuta eneko kaipatzen zuen arekin ez e, joko teknian e, esaten nuenan e, arabera ze hori Artzailearentzat hartzailearen zat ari zarela ez sortzailearen zat hainbeste orduan oso kontutan hartu behar da ez noren zat ari zaren behaz bai erabakitzen alduzu O sea, kontutan hartzea Euskaldunek behar bada e, eh, batzuk ez dituztela ezagutuko. esamolde molde batzuk gipuzkoan ezagutzen direla, baina Nafarroan ez, edo iparraldean zer esanik ez. Baina, hola esan, baina, hoiek erraztea edo simplifikatzeak ere ba, eragin bat dauka ez. Eta azkenean, ba, beti horrela gabiltza eta ba, pobretzen da ez, azkenean hizkuntza Baina, manga bat ongi pasatzeko da. Eta ez dut nahi, zera, izegi bat behar izatea ongi pasatzeko. Ze, amargarren horri aldean, ba, pikutara eta banoa gaztelea irakurtzea ez. Orduan, bai, gauza asko hartu behar dira kontutan nik uste. Eta hoi da bat, ez, e, ba, iztunen gaitasuna edo tipologia edo, ez da esan, ze izkuntza gutxitoa da, eta ba e, bani japonieraz ikus dezake telebista amaika kate daude e, amaika pelikula serie genero desberdinetakoak podcastak zientifikoak abenturazkoak ez dakiz euskeraz ez, ez dago hainbeste aberasterik abera zure hizkuntza bera Ordon ba, testu ingurua bai e, e, ezin diozu uko egin testenguru inguru bat dagoelako zea errealitatea ez. E, nik esan behar dut oso, oso, oso atxe ginen ala irakurtzeko, zezen nahi dut e, asik e, elburua lortuta, elburua lortuta. <laughs> nik tirada batean irakorre nuen, ez nintzen pen, e, pentsatzen, abak, irakorreko pare bat kapitulo eta ez, da ezkeain bizkorreko da bu, bukatu nuen, eta nie, e? Ebukatu da, ah, nondago oh, gehiago. Horreik, benetan, Oho. ezerk baino gehiago <laughs> puzten, no? benetan. Bai, hori ze finean ongi pasatzeko zerbait da, ez, bai, e, zea, Euskararen alde egitea eta hori dena, baina azken finean gure nahi duguna da ongi pasatzea manga gustuko dugu edo e, kultura gustuko dugu eta, ba, horrekin disfrutatu nahi dugu, ez, ez filologia egin. <laughs> Bai, e, hori, hori e, batzutan e, nortea galtzen da eta e, euskaren aldeko diskursak da, bale, oso ondo, baino nik euskaraz bizi nahi det. Ez den nahi e, manifest, manifestuak ateratzen egonik nahi dut, egotea pelikulak euskaraz nahi dut guztien zaizkiten ego, e, gauzak egotea euskaraz, ez diskursak ematen egon barri izatea. E, bai. esaten, esaten ari dia lasto txapeleta hilidan e, gernika e, eraztunen jaunan e, ika zerabiltela. Eta nik esango ez baita ere, e, erabilera bastante interesgarri bat horrena, eta e, asko itzain zana. bueno, nik e, ez dut ikusi, eta orduan TikTok baten bidez jakin nun, baino, e, dala, e, e, Harry Potterren, dagoela personaia bat, e, agri dedo, jagri dedo, horrelako zerbait dana, e, euskarera bikoiztuta bizkaiera darabilena. Orduan, pues, dakit, ba, berak e, e, konkretu bat eukiko liburutan edo, eta euskerako itzulpenean bizkaiera itzaiten du. Mm, hori da, baliabide guztiak ez, erabili bar ditugu. Eta adibidez, ikaren barruan ere, ze alokutiboa, de, de bueno, e, teknikoki al, alokutiboa da ez. E, ikaren barruan badagoan ba izasun handia eta Euskal Zaindiaren arabera badaude arau batzuk, eta aditz mota hoetan alokutiboa erabiltzen da, edo ez. Ordon, hor, badago zakartasun maila, ez, e, diferenteak ematea. Adibidez, e, ba, aurrizkia jartzen badiozu aditz bati, ba, normalen ez, ez, ez da al alokutiboa izango ez. Baduk ez da izango da, bada izango da, baina izkera zakarrago baten baduk jartzea badago. Ordun ez horrek ematen dizu zea joko gehiago pixkat e, zea izkerak plantziko eta bar. Eta hori ere gustatzen zaik. Eta e, ja esan, ba, bastante gauza gopogik dira, gainera, e, orain e, azken denboretan e, jendeak pixka bat e, e Ika, pues, galtzen dijo la eta, bueno, ez dakit, itano, uste titano, ez, Esa... berdin du, baina hori. Itanoa, eh, bai, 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 da. Eh, galtzen dijoa, galtzen dijoa, jende bat pixkat kezkatu hau bezala dago, e, eh, idia egiten rekuperatzeko zaki zer, eta de repente eh, dator manga bat eh, euskeraz, eta hori erabiltzen da, como, wow. honek <laughs> azkar eskalatu du. Bai, <laughs> eta hori bastante, bastante guapo, bastante guapo. Egi esan, eh, bastante guztora. Por cierto, e, eh, ba, hojak iterik... E, eh, hitz egiteko etorri behala. <laughs> Osa, niri asko gustatzen zaitela hitz egin dugun guztia, baina eh, ba hojakiterik bigarren eta zei iruz hiru liburu ez? Ba, ba hojakiterik bigarren eta hirugarrena data daukaten, ez daukaten, gutxi gora noiz espero daitezken. Uste dut ez dela publiko egin orduan zaila da vale, vale, orain vale. esatea, baina, bueno, bidean dago. Bueno. Dena den, eh, jarri ez dauka, os, eh, publikorako, ez dakit ez dauka Twitter bat, adibidez, beste Bye. editorial asko bat daukate. Iruitzen bai, zei eh, publikoaren alderantz, ez daude lau fogirekita bezala, edo erabiltzen dute la sistema zaharrago bat, edo agian... Bai, oso presentziala Bai, agian... Z zu zuri esker entera oso, ez, ez, ez enteratuko teratuko garela nobeda enteratuko zela ez abian. <laughs> <laughs> bai, bai, eh, kasualitate total ez enteratuko ginen hau publikatu zala, eh, ah, ja. de hecho. Da, eh, bai. zurega, zuregatik izan zan, ez? gatik o zan, zan, zan. Ba, aipatu zuen Twitterren, dena nik ez nuen bere garaian ikusi telegramen norbait. Bai, aurkezpena bai, zuzenean egin zen eh, zea, donostiako, ba. kulturuneak zea, zuzenean eman zuen aurkezpena. Eta ni ikusita Baina... etze, etze Twitterren. <laughs> claro, es que kontu bat eh haiek eh izan ba eh bihar Koldo Mitxelenan egongo gara eta aurkeztuko dugu sorpresa bat. Eta jendea Diegoteko <laughs> eta horrela <relastakit. laughs> Eh Lasto Chapel komentatzen comentatzen du gauza bat dala, la Durangoko azokan saltzeko asmoa dute. E, bai, eh? bai, bai, entzuna daukat. Izan ziren ernani komiken, eta bai, urrengua, uste, durango, durango izango dela. Ta ba, hori, igual interesgarri bai. jakitean jakitea nun, eta horrela pulizatuzak <laughs> egu. Eta, o sea, nik bau bai. baina ba, interesa jendearen txako, agian interesgarri zen hori jakita, durango obra jende asko juten dalako. <laughs> e, <laughs> Bale, Bueno, e, eh, ordu bat eta bos minutu guaz. E, eh, gehien bat ikerren gatik esaten dut. Eh, men usten dugu nahi ez du? Eh, Ni gati gauza pues... Ba... gehiago dauzkat galdetzeko, baina ikerre ah, ba. gara egin Primera, ez es, es, es gatu, bota, bota. Bani pa Ba, nik badaukatu... Jokatzeratorik gara. <laughs> A ver, he vendido que te haya ah, con, bueno. Contuan hartu behar da, bestentzako, eh, kao, Iker japonian da eta japonian ez dira la arratxeldeko boste, akordun. Claro. <laughs> <Vay, estelena>. Eh, claro. <laughs> Vaya, estelena. bueno, ba, nik jakin nahi nuenea eh, adibidez iz, izenak eh, izkultzerakoan, pertsona izenak edo leku izenak eta horrela, ea japoniako argitaletxeak esaten dizun eh, nola nola idatzi behar duzun gure alfabetoan, e, ea arau zehaz bat edo zuk erabaki alduzu adibidez, bueno, e, pertsonaien izenak badauzkagu takto, itxi, xige, horiek errazak dira a, arau, akes, baina adibidez, ju, e, diu dezakezu bi urekin edo u batekin bakarri, E, el, pokal duzea, right. dependen nola romanizatzen duzunez, eta hori zure erabakia izan da, edo argitaletzeko izan dizitea guonela. Bai, horrelako or zea, arau zehatzak ez dizkigute eman. Zer, behaiek badakite hizkuntza bakoitzak baduela bere historia. Orduan, ez dakit, behar bada IP handiekin izango dira zea. Izango dute kontu handiagoa edo, baina ez kasu honetan kontratuan dago, itzulpen zehatza eta egokia behar dugula. Baina, hortik ba. aurrera ez eta, Bide batez I, itxuki, itxuki delako zera o pertsonaia kasualitatea eh, izan zen, ez? Agertzen da, euskerazko itzat denez, bak, kontua eduki behar nun, ah. Se, ah, bueno. bai, ulertu zitekelako bai, norbait... Modu itxuan, es, claro, claro. Bai, Bai ere, justo eh, komikian, eh, bueno, eh, mangan estena batean idatzi egiten dute kuboekin, itzuki izena gure alfabetzan eta hori askotan gertatzen zai, itzultzaile batzuei, ba erabakitzen dute izen bat modu batean itzultzea eta gero komikiak kontra ezada egiten dio. Bai, Irodian hartzen da. Bai. Irodian eta hori adibidez gertatu da One Pieceen Kaido eh, itzuli dute Kaido eh, o batekin u amaierako u gabe. Eta orain eitziro odak, ba, guantez posterrean ipiridu urekin, eta ala. <laughs> bai, bai, berez, arau oro, korra, zera, hemen de ja, izenak eta e, itzultzean, ba, o bokal luzeak simplifikatzea ba, ez da. Dena den, e, e, manga munduan sartuta denon artean nik uste dut e, oikoagoa dela e, idaztea u hori amaiera edo o, e, bikoitzak eta dena idaztea e, gehi, gehiago atzegin omen dugu gehienok behintzat. Baina, bueno, mm. teri, hori da azkenean bakoitzak daukan preferentzia kontua. Eta hori, bagarri, bai. eh, e, zure erabakia izan zen edo zuri bai, izuten egiteko. Bai, kasu honetan, bai, ah, erabakia izan zen. Ta, bide eta, bide batez, bai, bai barkat, eh, irakurri izan dut, loti ederrak delako novela bat, euskeraz euskera zitzulita, eta xu, yeah. xi, e, otxa, SHI idazten dena, ez, e, japoniar e, teklatuan, bye. I, isarekin idatzia, ah, idatzia manda. Baina, bueno, hori pixka yeah. e, gehiagizkoa iruditzen zitzaidan eta SHI, sige, <laughs> Eta, shige. E, eta, eta, esabe urtzea ere egin alkozen Oie, oie, bazeuen novela horretan bai Eta gero ere beste kontu bat da dibidez e, izena bizenen ordena japonian e, normalean eite dute abizena eta izena abizena eta izena. itzulpen askotan oikoa da mantentzea orden hori baina e, baina nazgarriagoa izan daiteke na. baita ere ez? O sea, Bye. Oituta baldin basaude ez, baina bestela jende askorentzat bada, claro, hori da oituraren arabera. Jo, ni erdi oituta nago eta eh, batzutan e, eh, desentratzen eta da como, vale, pertsona honen abizen hazein da, eta izen hazein da, porque... Mm, ba, eh, dragoi bolan eta one piecen agian ez da asko nabarituko, ze izenak ez dira oso... Eh, ez dute maten oso izen abizenak, baina daude abizena eta izena orden horretan eta euskarazko bikoizketan ere bai. Osea, ah. roronoa zoro, da, ez da zoro roronoa, eta alako mila adibide denak daude, eta son goku, ez da goku zon. <laughs> eta o, o gaude, ba. eta zi horren jende asko ez da konturatu, baina abizen izen ordenean dago, eta korioza da. <laughs> bai, ba, ba. ba. ba, bai, bitxia, da, gero, bueno, edukiaren arabera behar bada, esan duzun bezala, ba eszenaren batean agertzea abizen izen e, eh, dela ah, bai, eta hori horrek gertatuna. behartzen dizu oi, mm -hmm. moldatzea. Mm. beno, ez, estandarra da izen abizen eh, ordenera aldatzea, baina, baina, beno, beno, eh, edukiaren eh, araberakoa da ez. Vale, e, bi galdera haude, e, bae. bat, bat nerea da, eta besta elastotxapelen da, <laughs> e, nerea da E, zuri, zuri itzultzerakoan, hau itzultzerakoan, bueno, iruliburukitatik o sea, iruli abiatu zinen, edo banaka abializizki zuten zen, karo, kontra esanak egon daitezke bestela, e, itzultzenean. Ah, Eta gero beste da, e, lasto txapele galdetzen du. <laughs> e, sinosuke no jarazen, edo no jara sinosuke. <laughs> <laughs> sinosuke no jarazen. Ba, e, e, e Euskaraz. Hiroshi no jara, misai no jara. Bai, baina japoniera izango zen nojara sin nozke. oida. da, da. Bai, bai. Bai, bai. gabe. Eta, ba, baina, japonian, ezea, atzerritarroi e, berezko, ozea, mendebaldeko izen ordenakin deitzen digute. Ba. Ba, ni, Albarez iker, ez eta iker albarez nahi zen ere Nik ikusten dut animo anime manga batzuetan e, japonieraz ba, pertsonai batzuentzat bai zuk esan duzu bezala mantentzen dutela orden desberdina eta klar hori gero itzultzailearen zat, arazo bat bihurtzen da ze, baldin badago izen guztiei buelta bat eta agertzen da ja bat buelta manda ezke gogoratzen dut adibidez anime batean en en show botai fire force eta e, zuritzaile batzuei buruzko sonen bat ba, bat pertsonaia bat zeukala izena abizena, izena eta bizena ordenean japoneraz eta e, gaina ateratzen da gaia esaten dio pertsonaia Ritame. batek ai basegatik daukazu izena honela edo eh? e, eta hori eta ordan itzultzailearentzat zegoela vuelta ematen iz guztiei De repente este horretara retraer este Bai. Eta eske ba gustia ga Bai, ala. Bai, eta hemen enpresa na dibidez Japoniarrei abizendagatik abizenarekin ba. e, deitzen diegu eta txarritarro, ba, zea, e, azpiko izena deitzen dena, ez, e, iker, naiz. Beste batzuk, ba. japoniarrak abizena atik deitzen ditu. Ba. Berizketa nahiko argi egiten da. <laughs> Ta, barkatu enik, base, galdera bat, ez da? Lenda bizikoa, uste dut pasatu zaidala? eh. E esan dueneko zeukala galdera bat berea bai. pertsonala eta gero ah, beste bat lasto txapelena. bai, sinosuke bai. No, eujarerena eta bai, besteazan e, itzulpenaena. Itul, ea e, dena blokean eman zizuten edo... Ah, edo... Eta orain bueno. lasto txapele galdetzen du ea nola deitu behar zaitu iker zan edo iker bueno, hori bakoitzak, zea, bihotzak eskatzen diona. <laughs> ikerkun edo ikerzan edo bakoitzak erabakitzea. E, enaiz haserretuko. Eta vale, ba, niri, ba, niri deitu aldia zu. Vale. <laughs> ba, a, a, ni adinez nagusiagoa naiz beraz, bai. Ez ara Sensei, Baina, ba, sensei, egin duzula itzulpena ta dena, orduan. Okay. Bueno, bueno, bueno. Iker sensei. Ba. <laughs> oaindik, oaindik lanean nahi gara, baina, oi, e, serie honi dago kionez, ba, kontratua, zera, iru atalentzako lortu dugu, beraz, iru atalak lortu ditugu, ez, e, batea, eta nik eskura dauzkat irurak, ze, bai, aipatu duzun bezala, ez, gartaliteke edo, zera, gertatzen da, izuzen ere, lenda biziko atalean, ez, ba, Esan, flashback moduko bat dago, baina guk ez dugu ikusi, ez? E, flashback hori gertatzen den eszena. Eta lagun hori neskala mutila da. Claro. Eta zuk ika erabiltzeko jakin behar zenuen toka edo noka oi, zein oi, erabili. Eta jakin behar zenuen mutila Eta gainera Demontre. figura antropinoa. lagun horrek. <laughs> oi, galdu zaitu goik <laughs> Zea, hori, Ezena horretan, lagun la horrek atasi, e, eh, izen ordaina erabiltzen du, le, lehendabiziko lehen ah, personako izen ordaina. Bai. Orduan, neska izan behar du, baina, baina nahiago dut historia ikustea. Ta. Ba, horrelako kasuetan, ba, bai, behiratu behar ditu beste atalak. Eta zer gertatzen da, e, luzeagoa bada, kasu honetan hiru liburuki bakarrik dira, baina dit, sortzi liburukiko E, serie bat, e, uste dut gainera jarrietek ekarriko dituen artean badaudela ezak izazpie edo sortzire iristen diren batzuk. Kasu horietan ere, e, lehena itzultzen hasia horretik den denak irakurriko zenituzke? Hor, ba, kasuz kasu da ez, e, uste dut, lizentzia guztiak, guz zera, serio lortu ditu, baina badago bat, oraindik argitaratzen ari dena. Ba, bai. Japoneraz. Ordun serie irekia bada, ba hor jakizu, e, autoreak zer egingo duen edo uh -huh. zer moldatuko duen edo deskubrituko den pertsonaia hau ez dela hau, mm. baizik bestea. Kasu horretan ba ikusi beharko e, nire kasuan gustatzen zait eh itzulpen lana Ira, irakurlek disfrutatzeko egiten da baina itzultzean disfrut, disfrutatzea ere uste dut neko garrantzitsua dela ez eta interesan izatea itzultzen ari zaren horretan ordun nik ez ditut irakurtzen e, itzuli aurretik irakurri irakurri eta gero beste pasada bat eta bigarren ba. pasada ematen diot baina ezagiki historia aurrera egitean e, e, ze interes hori mantentzeko egiten ba lenda biziko irakurraldean e, itzuli lenda biziko pasa baina, o sea, junt, zazen Audea. ala, itzultzen dezu. Hori da, eta gehiago itzultzeko gogoa mate izu. Claro, hori da. Eh, bai, bai, eta lehen gira esan gira deten ona. bezala. Osa, lehenengo liburua gomozuta momentu superkritiko batean. Hori da. Ez ateizila gehiago <laughs> nahi dut, bai, bai, bai. <laughs> bai, bai, jarraipu nahi dugu, ja, sartu presa jarrieteko. Et, eh, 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 eh et, ja, <laughs> Et, Eta gauza bat, e, ez bizitzen du itzultzaliak... Em, Martxan dagon eh, mangat, zen, jo, e, ulertzen dut, eh, aparte, hartzailentzako ere martxan dagoen manga bat iristea oso gauza punteroa da, Osea... E, bai. egon zaitezke e, bueno, bizi dezakezu fikzio bat e, kasi kasi aldi berdinean, ez aldi berdinean, porque pizkat atzeratu dago da, baina mm. e, eta eta zure hizkuntzan, ez? Hori oso gauza guapoa da. Eta eta ez daigu inoiz gertatu. E, gure kasuan. Bai. Hoi da. Eh, iazan jarriat argitaletxeko, bueno, e, Gregorio Muro, jarriat, e, buruak, ba, komikilaria da, eta ia san, ez ditu edozein titulu aukeratzen. Eta baldintza bat zen, bo, as, bilatzen hasi zenean, gaztelera zargitaratua izan ez den titulu bat, argitaratu nahi dut, ez, eta, titulu batzu. Hori zen hasierako e, baldintza. Ordon bai, e, zea, gaurkotasuna eta beste hizkuntza batean ez izatea, ez hurbileko beste hizkuntzetan ez izatea naiz da frantsesez badagoen. Ja, gazteleraz ez dago. Ordon ba, bai, irakurleentzat bada aukera bat ez, e, beste hizkuntza baten irakurri ezin duten. E, titulu bat ba, euskeraz e, eskaintzea. Eta, bueno, hori, serie ireki bat bada, eta orain argitaratzen ari bada, ba, primeran, ez? Eh, e, aurkezpenean aipatu zen titulu bat, e, eh, kamito jo bareta otaku bai. to, tomomi da. Bueno, marrazia bakarrik, ez? Eh? eh, oida, historia, bateria. oida. bai, idazle bat. Bai. ez da ritzeko izango, hemendik eh, denbora batera, E, eh, tomomi Euskal eh, Fankluba sortzen balin badegu, eh, Porque, joe, oai, pasatuko e, gobea, ez errez bere egin bat obra eukitzera, ordo? begiratzen egon nintzen eta uste dut kamito jo bareta otaku ez dela beste hizkuntza bakar batean ere oran dit. atera, Vai. ez? Hori, Agian <laughs> lehenak agian izango garela lehenak egian <laughs> izango garela <de> munduko <laughs> lehenak ez es que manga Azan urtean hasi zela uste dut, eta... Bai, bora inizia, <laughs> euskera ikasle gehiagoa azalduko dian. Baita eta bide bat ez esan da, datorren urtean egingo dira, zea, ba, jardunaldi batzuk, edo e, Euskadi, Japonia, elkartruketa batzuk, e, Eusko jaurlaritzak zea eginda, tantolatuta. Eta, bueno, ba, ea testu ingur horretan zeo zer egiterik dagoen. Ehm, izketan nahi gara. Bai, aukera hor, polita izangoa. Joder, oh, ze so guai, ze so guai. Bale. Mm. Eh, ez dakit, ba, galdera gehiago? Eh, zuek, egiteko? A ver, entenxan. Ez que, txata ba, bil, batzutan aktibo, batzutan ez bereziki aktibo. Eh? Ordan, ez dakit, itxoin bardan erantzunik ez. Eh, Baina... Batzuk lotan geratu dira, gian. Ez, Siesta ordu. Basta lordu ko Basta e, bastante interesgarria, bastante interesgarria izan da gaia esan ezagutzea e, euskarazko itzultzaile baten eta bueno, itzultzaile baten eh abenturak eta kalenturak, eia esan eta <laughs> e, e, bai, bai, jo, eh. Eta hori, eh zakit zerbait nei duzu esan eh ba, ez badu ez badago beste galderarik. Bai, de... Beste gabe, aipatu nahi nun, ba, zuk pixkat, ze aterata esandako horren arira. ez, e, ba, bai, euskal kulturan erla asko daude, ez, e, nola esan, ba, bai, anime pixka bat dago, eta manga zaleak daude, eta twitch zaleak daude, zea ikusle asko dago, baina euskal twitch lari gutxi, eta ez pixka deskonektatuta bezala ari gara hau Nire nire kabuz orain arte ba hori e, itzulpenean jotake eta poema egiten ditut eta ba, liburuak itzuli baina ez nago konektatuta e, zea publiko batekin edo ez komunitatearekin eta ba zurretan hau bezalako bitartekoak ez e, e, eneko e, zuke egiten duzuna ba, aukera hau ematen dute, Ba, zaleak eta bueno, pizkat hemen e, teloien atzetik gabiltzanak, ba, ba hori ba, ez konektatzeko, konektatzen lan hori ba, behar beharrezkoa da eta ba, hemendik eskerrak <laughs> eskerran dira. Zuri, zuri, e, eh, guretzako ere kriston e, eh, guai dago, eta de hecho... <laughs> Orain dela denbora bat ito egiten genunean mireiketanik probablemente ez genun inolaz ere esperoko orlako zerbait egin alizatea, así que super eskertuak. eh, e, Zuk zerbait esateko mirai bukatzeko? Ba, ba es, berez, eh, eskerrak ematea besterik ez es, zakin. <laughs> <laughs> zaitburatzen gehiago. Baina, bale. Vale. Ba hori, ba, agian e, aurrerago aurrera ere gehiago hitz egin alko dugula. beste e, manga bat ateratzen denean aitzakia horrekin, ba, aventura berriak entzuteko edo. Ed, edo, edo eh... Mirai eta Ike e, ikasi, ikasi japoniera Mirai eta Ikerekin. <laughs> bueno, bueno. Nik orandik eh, irakurtzen lehen Ikerreka du ez, ez, eh, duela nahi bae. irakurleak egotea iztegiarekin. Eta nire denbora esan dago iztegiarekin japoni asko eh, mangak irakurtzen. Beti dauka iztegia. Bai, goguan bai, ere, furigana ez dagoenean ja bu... Bai, gana gabe gaiten, e bai, bai, gabe, gabe, kantiak bai, bai, Eta mobilean daukat aplikazio bat, e, pues, e, pasatzeko kamara, eta orduan kantia ja, bai. de marrazen kantia ja nekatzen nahi, ez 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 Bai, bai, goguan dut arobilita. Bai, na, bai. <laughs> Asko daukat esateko, zera, japonirari buruz, eta ikasketi buruz, baina, bueno, beste egun bateako, nahi gozu. Eh. Bai, bai, bai e, gu guztera, gu guztera. E, aber, ordu behago bat hartzen dizugun, e, hola oh. zuere, ere egoteko, baina bai. bai. Gautxoria nahi zu Bale, ba, eskerrik asko, eskerrik asko... E, zuri. Zuri, ah. Mirai, eta zuri bereziki iker, e, etortzagatik. Eh, nik espero publikoa, bueno, ikusten dagoen jendeak eh, ondo pasa izan eta entreteni garri eta hemen utziko du, vale? Eh, vale? Ba, hori. Ba, urren arte eta ondo izan denek. Bai, bai, mila esker eta urren arte. Aure, aure. Bai, urren arte.